Zubi hau, ireiki zen 1883an, behar ziren 3 urte irekitzeko. Hau zen lehenengo munduko transportadore lehena, egin zena. Lehenengo eta behin, Portugalete eta Areta getxo lotzeko, eta gero bebai pentsatu behar dugu, orain dela 120 urte, itsasontzi pilo bat zegoela ibai honetan, eta mastilak oso altuak ziren. Orduan, beste zubi arrunt batekin jo egingo zuten goiko partearekin. Bebaia 2006an, UNESCOk munduko ondorea izendatu zuen. Egunero, 8.000 edo 9.000. Urtero, 3 milioi. Gustatzen zaiola pilo bat, oso polita dela, guztiz desberdina dela goitik edo behitik, eta biztak oso politak direla, bai. Not sure which way to turn, why must a man lose everything? Mozkatu zen eta jendea kolore hau erabaki zuen ipintzea, baina arrazoia da beltza eguzkiaren ispiluarekin kaltegarria zen burdinarentzat. Horrezagatik aldatu behar zen. Turismoko bulegoetan informazioa aurkitu aldu, bebai web orrialdean bebai aurkitu aldu, eta gero hemen, dendetan edo zubi ondoan. I'm gonna see you there.